denboraldi luze batez harritatikan aldenduta egon ondoren, Euskal Herriko harri handien txapelketa irabazi berri du Urdas Maguna Zelaiak. Eta gaur, gurekin izango da, koxinatzen. Juhu! Kaixo lagunak, eguerdi hon, eta Urdaz, zorionak, azteko eta behin zorionak. Eskerrik asko. Goen dikan goxatzen ala ez, ja. Bai, ja similote dugu, baina bai, oso ondo. Bai. Parranda asko torri alditu garaipen eta gero. Ez du asko gota, egiz esan, Osa, bastante buru belarri gauz beste marka bat txuntzako, eta orduen ez dugu parrandako denpora asko egiz esan. Ondo, segi bueltatu, eta irabazi, oideko i... Bai. Eharra, ez da? Oso sentzantzino aldetik oso politia, ez? Azken nien debuto bete irabaztia, oso sentzantzino politia da, bai. Artistaiz, gozpurtu horrekin, la, osta, bai. Zema kilo bat zaituan egun hortan? 9,050. 9,050? Bai. Bueno. Bueno, gugingo deu, zagangui xistrein bat, milion hartian, bale? Zagangui txikitxo bat, bitzako eta bandentzako, bale? Erdo. Ados, eta eongo, ikusiko zu ezek zagangui txiarra, ingo deu, estik bat, ikusiko zu, osagai mordo batekin, eta aldi berian, nola ez, harri jasotazien munduan, ibili. Bueno, lagunak, eta urdaz, garatuko ya nundi noa ibiliko gaituken, vale? Bueno, hemen txe, hogeia egin da dakau. Hogeia gero ingo deuna da, erditik iriki, holaxe zabaldu, eta berta sartuko deu. Hemen dakau, azpizuna. Azpizuna ingo jau, huelta eta huelta, gatza eta piperrautzakin sartainan, eta du izango egure sandwichan oinarria. Baina sartuko zizkio, gauza gehiago. Azteko eta behin, piperrau ingo diau, labian erre, eta gero ya zuritu, eta tiratxo batzu jarri. Hemen txezkau, barren gorrik, ingoitu garbitu, salteatu, eta baita ere barron sartzeko erabili. Hemen tipulakin, ingo jau berezi ja, zerbait. Ingo duena da, tipula garbitu, Juliana moztu, delega luxeaka, eta esnetan jarriko jau pixkat. Zergatikan, hor xamurtu ingoek pixkat, eta ben, xamurtzen danian, ingo duena da. Hemen dakau, baratzuri hautza, eta piperra hautza, irinak inaztuko jau, eta tipula hori geho, sukatuko jau, kendu soberan dakan esnia, pasa irinetikan, eta prejitu ingo dugu. Baitare, sandwichan barruan sartzeko. Eta hori gutxi balit, tomate pixkate eta rukula pixkate bai, sartuko dugu. Eta gehoz ingo jau, maionesa ehar bat, hemen dakaula, siapia, arrautza, limoia, eta xibuleta, tipulina adarra. Eta hemen dakau, baratzuri buru bat, ingo duguna da, laberatu. Labian sartuko dugu, erre ingo dugu, eta gero, baratzuri mamioa erabiliko dugu, ere bai, maionesa hori egiteko, bale? Bueno, zukaldean zemuz moldatzeaiz. Bueno, moldatzen aso zer, asko ez, baina... Asko ez? Azken ningu prepatzen gabitzen izotak abai irre egiten dudana, ez? Azken nien oso arrasak dira jateku. Dieta asko inbierdek, onai aina alde jan? Azken nien ez da dieta asko egitea ez, baina azken nien zo zer zaintzen dugu ez jateku, ez? Ez da... Garbi jan bentat, ez da? Hori da, azken nien garbi jati da, kustillo. Ez gara, enaz obsesionatzen pixuekin eta olako zelakin, baina... Ik adibidez, segun berdek, pixu askokin o pixu gutxikin lehiaketa, o pixu neurri bat izango, ekezateken hau dira proposta, ez da? Bai, azkenin harri ondizitako, bai, kilo batzuk hartzen dugu, ez? Azkenin harri ondizekin mazapurua bida, eta gero harri txikizitako, bajatu jen gara, purtxo, ez? Bai, pixka bizkortasun harrapatzeko. Hori da, depende zerako lan edukogun. Zer ma neurtzeko antxe? Bala, eta sortzi. Bueno, neurtu beti igual, ez da? Bai, tarri txikitan ibiltzen da zein, 1,5, 1,4 ingurura bajatzen az. Kosta itezai jaiztia hoi, o... Bueno, ez dut azkenen entrenamentu diferenti dienez, azkenen ez da asko kostatzen, ez? Beste entrenamentu ditzen, kardio gehiago sartzen dugu, indarra... Hori da, hori dek. Bueno, nik hemen botazio piperrai, olio tanto bat, botako zio gatza gainetikan, bueno, alde guztitatikan, eta laberatu ingo jau, esan diaten bezala. Bale, hau eta hau, labea, erretzea. Bale, batzu jahatzian, demora gehiago gala, nik usteet, eta gero, piperra bertan.
Darko. Osondo. Hoy marchan sekao. Perfecto. Eta aldi berean lagunduko jak. Laban hacemos moitzen. Ondo? No, moitzen dute. Venga, ba. Ingo ekena dek, zuritu. Ta vale. Juliana, baldakin nola dan Juliana mosketa. Esa, osoik, ez? Bai, oie, hola, mostukoek. Gero, erditi mostu. Oide. Ondo jarri apoiauta, eta ja luzeak egingo jo, vale? Eta ni jungo naukena dek, adibidez, ba, barren gorri hau egarritzen. Bueno, kontatu iguk, asteazuko garaipena, 9.000 kilo izan dek, 9.000 eta posteun. Oide, oide. Zenbat altzaldi, ze nolako arritzai? Ba, horrek uten duguz, 200 kilo garritzea, lehenengo, kuadrua, gero, egun deiru eta mozto, kopa edo zirundu golpekan, edo zune, bai. Bako zen errestazioen arabera. Eta, ik aukeratzeko hori? Bai, horre horretan aukeri edo gau. Eta gero deko gune da, azkenengo arribitek, kubiku onda berrota markiloko kubikua, vale. Eta onda gota gozteko bola. Vale. Jaso aldizek izan zen, lehenengo arritzekin botatzen duzen amar, vale. bigarren arritzekin amalau, eta gero azkenengo, azken aurreko arritzekin amalau bai, eta azkenengo egin hogei. Vale. Eta zesan bernien, hori altzaldiak horrela dia, o denbora baten barruan inbiar dituko hain bat? Iru minutuko zarri bako txeko nizu. Vale, ozain ebak aurrengo altzaldi, aurrengo arritzekin, bostititu eta aurrengo aldatzeaiz? Ori... Edo amarrea iritsi berraiz. Ez, bakotxak zuk markatzen vale. duzure bauta. Vale. Ez, bakotxak beti deko harri bat besti baino. Gogoago, ez da, besti baino. Gogoago, vale. ez. Vale. Baina bai. Ze, irekazuan, zein deka gogoko endakaken harria? Ba, ez teuket olan, ezin dut esan harri bat gogoko dekoen ero, ez? Dana dekoaz guztoko, ez? Bat, errestu asuna egeixau deko zena berreun kiloko arrezekin. Azkenien, berreun kiloko, baina zeatek hori kubikua... Retangularra. Berreuneko retangularrekin ero maten aso zondo. Vale. Baina beste egin txarrizekin me txartuen azeruten, ez? Azkenien, ni petxe dut harri guztiekin bastante ondo moldatzen azela. Bai. Baina dibidez, gehiena, kilo gehiena, ze harrikin altzatzeituk? Kilo zadibes, gehiena... Zilindro bat berreundadoreita marrekua, edo... Laukuzi zuzena berrunda berroita marrekoa edo... Arri asko jasotzeko ni petzelot errazena kopa dala, ez? Kopa, vale. Arri asko jasotzeko. Vale, kopa vale. edo bola pixu txikikue. Vale. Gekoro, arri haundize jasotzeko, arri haundi bat behin jasotzeko petzelot arri errazena retangularra. Retangularra, vale. Bai. Eta arri zailena nintzako kubikue. Kubikua, ez? Vale. Laukuzi. Vale. Eusteko igual zailo eta hori. Bai, eusteko hundi geldu, ertz asko deukez. Zakarra vale. nondeko, hemen? Hemen dakak, zakarra, berta gota. Abil ja, izlabanakin, bai, abil ja, izlabanakin, eh? Bueno, zuz da gintzen, ba. Vale, hemen ningo eken adek. Ez nia bota, eta tipulak bertan sartu. Hemen dakak ez nia. Vale, ni uste erdillakin nahiko izango kela, eh? Bueno, eta haik, junitza nian lehiak eta ontak, ja, urte batzuk eola, ja, junga, be? Gainea, jun, da irabazi. Espero guan irabaztia, O nolatan junitzan, o junitzan ja parte hartuko ja martxa hartzeko berriro, edo oira bastea junitzan ja. Bello, egiz esati gure bauzu, nik helen ondala urte bi urren kontra, oza, urren kontra txapelketa bat egiteko preparo nintzen, eta alden dute egon nintzen, ez, errikirol mundutik egiz esan. Eta, behin plaza batera junitzen ezibizio bat ikustela, eta imarri ikusina ban bertan. Ahi. Eta imarre berotuzten buru, ez? Berak ez ozten, ni, boha, prepara guai, beste, saltzapur bat inbintzeko plaza, ze bitxo gauz oso arri jauzen lindertzu gara, eta ute beste, eta bera, bai, uke kasmu, eskoareko txapelketa atortzeko, eta zan otzen, metu, basu preparatzen basa bai. Eta hori zen zan, azkenien erronkia, ez? Vale. Eta... Bai, bota pixka gehiago horrean, bai, pixka gehiago. Da, gero, ikusi nabean, gero azkenen momentu, lesiona behiak unai mar, bai. Eta ezin izen ginen lehiatu, ez? Hainbeste publikoek eskatzaben hainbesteko saltza hori. Eta hori geratu jaten, samin hori geratu jaten barruen, ez? Hori, aimarrei ez irabazi izana. Ez ez da irabazi ez, baina bere aurka lehiatzi ez ikena plaza hori, ez? Gaina beha berotu zilala ez da. Hori da, ez? Eta ni petzat bizo garela oso harri jagotzaile oso honak eta nivela handiz emon aldo gune plazan, ez? Hala, ekala, eta zen guzio guain aimar, guain, berri hori voltatuko gela izter? Ni petzat dut bai, ez? Ni petzat dut aurten preparatuko dala eta saio poli bat itxeko... Kapaz izango garela. A ber bere gainetik egiteko egiteko ze gai garen, ez? Bueno, saiatu bai, behintzat, bai, eta... Hori da, hori da, hori da. Bueno, eta hor, saioa bukatu banean, ik gora behituta horren... zenei eskaini dion? Ba, sarrai eskaini dion, zenei eskaini, ez? Sarrai. Azkenien urte askun ibilidania, samabi urte arte, berak agontu duzte ze umetako txorok eritek eta... Eta egon ezinek eta tanak, ez? Eta azkenien... Eta guen pulamentu pixka tartzen aia izela, eh? Bai, bai. Dagoela, bera ezain otzen, ez? Aitia amabi urtasun jaten,
Bai, kantzer zikin honek gaiti dala testala. Eta eskutan galduna beni bera izan otzen, ez? Euskaldeko txapelo bat zikiren eskainien otzela, eskaintzi gure otzetela, eta jo, zer polit jau, pues, debuto eta txapela eskaintzi, ez? Zeona, eskerregaz. Egia zan, izan nuan zoze, harra, ez da? Eta gaina, bueno, harri jasotzaien munduan danak, jendeak errikirola maite ikena, i ese otiare, bai, izan nuan, bueno, ire tarte hori ez otia pena bat, porque ir txikitan beti promesa bat itzan, ez da? Bai, oso fuerte torre ginen, ez? Amagos urteaz oso... Kriston markak egin duzen, Aimarre markieta pau gendun, gero berrunda amagos jaso gendu zen bebai, eta ni pezot, haikien ena bela ondo asimilau ez, ama neuke laguntza moduen, baina ama be mundu horretan esan asko ibilikua, yeah. Eta azkenien ere pezot, beko gaitu nintzela bebai, ez? Presillo asko bebai, jentien markak eskatzen... Claro. Eta... Ba, eta gaina gaztetxo bat aizela, ez da? Eta umia, eta maus urte gineazken claro, umeuntzaz. Claro. Bai, ba, bai, ba. Eta oin, oza, kogotzu ez, onbe daikoaz elburu batzu dukoaz, marka batzuk egin guztako liatezan, lehenko markak eta ataratzia, biztara. Errekorrein nuen azkenengo hontan, edo... Ez, inaban, azken errekorrein. Inan, bigarren markarik onena. Aimarre eta batzuk irurun kilo falte jatez ondenk. Irurun kilo? Ai. Eta alkoekin, ez da? A ber, hori zemo zan polit, ez? Noski baiet, noski baiet. Bai, gaina beti jarri merritu proposamenak, ez da? Bai, gaina oso, bai. Ez gaina nidaz pertsonat, elbururik ez paduketela, enazela entrenatzen, eta... Claro, claro. Azkenien gogaitu jenazen entrenatzen, ez? Elburu barik entrenatzea proba tristetxu da, ez? Ba, bai, du dira. Ta, hoxe gabiz, unhi elburu batzu markatzen gabiz, eta... Zeintzituk elburu hori markatitukenak. Ba, hori guztako liaten, elburu tariko bat, guztako liaten konatxo duko markatapatzia, ez? Bale, ze markatzekak. Berreun kilo kindeko zide amaika jasota, geixen. Bai. Amaika begaldiz jasota, eta guztako liaten amabio botatzia, ez? Bale, eta hor denbora nahi gaina dakak? Iru minutu. Iru minutun barruan imertu amaika altzaldi baino gehiago. Amaika altzaldi baino gehiago. Amaika diten baituk, empatat dute jo. Hori, empatat dute. Amabi miar dituko orduan. Hori da. Bale, entrenamentutan atea zaik. Eh? Ondi honez, ondi honez. Ez, hor batzutan gertatzen, dek. Ez da, igual entrenatzen atea zaik, baino plaza jutea. Asko, urdu, plaza gurduritasune, nipetzote. Batzuri beste batzu baino gehiago, bueno, gutxiago, ez? Plaza gizona balin baiz, ba, ondo torte zaik, ez da? Bai, da, nio metan oso plaza gizona nintzen, baina oine kikildu jenaz apurra, eh? Gero, bain, osa, bain plaza urten eta ja lehenko... Ja, buru belarri jartzea izan ian, ja. Gero, plaza gizondu jenaz, baina lehenko tan urduritasun puntu hori, badeuket, bai. Eta eukin behar den pizkate, bai, jakin behar den mantetzen hori, eta? Bizitzen horrekin, da, horrekin gozatzen. Hori argi da. Alaek, alaek. Bueno, hemen bagitxaztek, txerrek etxaraka, nik perretxiku ja martxan jarrizki hau, barren gorrik, ez netan jarri jau tipula, eta labendazkau, piperra eta batzu ja. Bitartian jungo geha, susitza baserri ja, bi baserri eta raiz gaina ez da. Bai, bai, umeta mai. Pireneik agezautuko ditu, bai, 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 zutzi jo, bai. Babitu hau bezea arraskaen, joazen ikustea. Erto. Kaixo, hemen gaude amezketan, zuzitza baserrin, Josu eta Ainhoa gea. Eta lehen erakutsi genizuen, basatxerri txerrik nola azte zien. Eta gaur erakutsiko izue, gure behiak nola bizitien, eta txekorrak nola gizentze diteun. Gaur Josuk emango izue esplikazioa. Gure etxen, beti anik izan dile baragitako behiek, eta guke ba, nola baserri animalik asko gustatzen ezkigun. Eta ezin deun utzi aurreko generaziok egin diguen lan guztie, eta jarrizkiguen terreno politiek alperrik galtzen, ba, baserriti segitzeko idea daukeu. Eta nahizta momentu honetan egoera oso zaiedan, ba, gogo hondikin gaude. Gure aitonak eta esnetako behiek izan zituen, nola lan asko ematen duen esnetako behiek eta oso lotu edan, ba, gure aitek erabakizun haragitako behiek jartzea. Eta nahiz eta arraza desentekin proba egin deun, ba, azkenen Pirineik arrazako behiek dauzkeu. Terreno hauetako betona egokitzen diena dielako, parto erresak, pisua erresartze duen entxekorrak izatea eta ba, pixkat zuhutezea moldatzen zure era animalik. Eta haragi kalitate aldetik oso raza ona dalako. Gure behien eta txalen manejoa, normalen negun egualdi txarra dela eta barrun eukio errizateke bilabete batzuk. Saiatzeke aldan gutxina eukitzen barrun, ze beha kanpun ibiltzeie guztua eta beti kanpoa behide batei. Eta ba, larre asko dauzkeunez, larre zaldatzen jutegea, pastoreo rotatibo esango genukena. Gero baitare, hasi maiatzetik abuztua bitarten egola, ba, terreno askotako belarra neguako biltze dugu.
eta 6 hilabete arte gure txalak ba, behiekin batea ibiltze die, aman esnea eta belarra zelikatuz, eta gero, 6 hilabete zazpitik aurrea, ba, aragi esamurtzen joan dadin, barrua sartzei jeu, lasai egon daitezen, eta gure formula zeindako pentsue, eta udaran jasotako belarrakin elikatuz. Atzekalden ikuste itezuen txalok, 7-8 hilabetea dihoazte, txalak urte bete inguru daukela saltzea. Orain arte gure aragi salmenta inguruko karnizeri txiki eta izan da, baina oain egoera nahiko zaile dela eta ba, prueba nahi genuen bezeroan aiatzea, eta egizan oso guztua gaude. Aragi lotek 5 kilokok izan die, bertan 6 aragi mota ezberdin daude, txuleta, kostilla, hiru motatako xerrak, xankarroia, pikadilloa eta egosteko aragi. Hasiera baten aragi salmenta bezero partikularra izango nuke izan dela, eta guain pixkat hasi geha ba, taberneta zabaltzen. Gure aragin berezitasun ondinetako esango nuke dela, ba, aragin zaporea eta xamurtasune. Egizan probatu duen jende gehiena, bi karakteristikoekin harritu ikeatzea, eta salmentakin guztua gode egizan. Bueno, Joseba, hemen uste zauzteu. Guk aurkeztutako gure behien eta txalen aragie probatzen, eta bate probatu nahiko balu, hemen gaude Zuzitza baserrian, Amezketan, eta bestela Instagramen Zuzitza ganautegian. Ondo segi eta agur! Aio! Aupa Josu eta aupa Ainhoa, aupa bikote, gure baserri eta retolako jende gaztia ikustia, behitartien da gore badek, guztu da, arra, bai. Bukatzen nahi dek eta talun arti nien berdiu indarrak jo, holako jende aurrea jarraitzeko, ez da? Hori argi, argi dau. Eta gero gainea gure esku dago, behaien aragila erosi, okela zuek esaten zuen bezala, ez da? Eta baserri munduko gauzak egali, haunek aurrea jarraitu behar duta. Bezarka daundi bat, horrela jarraitu, eta gurea jarraituko dugu. Betu, hemen txedak hauna da, indeuna da, ja, hemen bakizu telebista magiak egiteula, eta berez piperra eta batzu ja, ordu bete hola duen beharko zuen barrun erretzen. Baina hemen magia egiten deunez, ja erretatea deu, eta batzu ja hemen dakau gero, maionez eta egiteko prest. Bueno, inberdiak enaek piperrau zuritu, bale? Ingoiak zuritu, eta pipak eta kendu, eta aragi garbi-garbi ja, platertxo bajarko jat, eta bertara botakoek, bale? Vale, oso ondo. I, ez gitzau lehiaketan, eh? Lasei, bizi jaiz. Dakaken tamaino entako ze bizi jaiz, eh? Oso, oso, oso. Gente arrillu jena normalien, eh? Zaina hundizita inbizi jizetia, eh? Bai. Bueno, eta Agustia, txikitan, nola hasitzen historia Agustia jakin? Ba, historia honekin hasi nintzen, nire lenguzu gara eta ez tala. Nire lenguzu, Xabi Agirre, gazte den poran ibilizan, Arreja dutzen ibilizan, gero lezillo bat ala estala horri justo 200 kilo karritzek anien jauziakon, pelon gainien, lezillo oso txarra eukiagan. Eta... Ba, nik uste nian lezillo ondi nian agorri zateituela, ba, zaindiratuak eta historia, baina bai, egitea esan, arriolako bat gainero itzezaiken nian. Osa, bai, oso kasu gutxi guzti dira, eh? Ba, horretik, ez dien nian, entzun olako ikan. Oso kasu gutxi entzun dira, justo okean lezillo belaunin lezillo bat eukiagan, da belaunin lekutik urtotzen. Eta justo gainera pasiakon, bai, eta lezio txarro bat eukian, eta itxi berri zaban. Eta ni beragina zinitzen, baina ni pelotan ibili nasu umetan, ni petzot Euskal Herri mailan umetan danok probaule pelotia. Bai, nik porra uzete, baina gatza falta. Oixe. Gatza falta, ikso beran igual, berrebotea botako man beti. Bai, eta umetan zinitzen, harri altzen den, oza, pelotan zinitzen, eta baina entrenamenture bidien doila segidu notzen. Eta zizien harri gautzen entrenamentu iten, eta ni bola txiki bat egin jardun, harrapa gozten lehen usuk, eta zabitza, jo, lehen usuk, eta zabitza, niko probatzi guro. Eta humien nintzen, zazpi urte neuk esan, eta humien nintzen, eta lehenengotan ez uste bitzita zintzen, sortzi urte gina zintzen, apurka-apurka, bai, jarri mundu ez zartzen, ez? Vale. Eta ja txiki-txikitetik, inkonstientemente, jolaz moduen, marka egiten hasi nintzen. Vale. Beratzi urte gine, iru eta mauzki lartzen, esan, gero amarri gine. Beratzi urte gine, iru eta mauz zarteituan, ja? Bai. Ikustean, ez emia sortzi urte zeskakela, eta arek karameloa garri galtzatzeizkiki. Eta gero ba hori, ez? Gero hasi nintzen, gero getari nena marka polita, maika urtekin eunda sortzi, eta purka-purka, jolaz moduen hasi zena, ja serio hartzen hasi ginen, ja kirol maila hartzen, eta hasi ginen izen apur bat hartzen bai, eta ja ikusten zen, ja marka keitzen hasi nintzen. Da, hasi nintzen presino puntu hori hartzen, haitxe begaldun hori zauzua moduen, eta azkenin behar dana ganezka torri jaten, eta maho, mazik urtekin da,
harri mundu itxina bat. Utzi nuan. Bai. Vale. Eta gero poso mundu nibilina ze... Bai, Daniel Apolo saltza hor. Vale. Eta pesos gero... pesados, oserrekin nituan, bai, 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 bai. Eta lehiaketan bate bain dugu. Ez, ikusten da noixe, ez? Lehiaketan mailan peso guetan ez eguela saltza askori. Vale. Eta kuadriako ikusi hostien, ba, preparoten hauela, baina eneukela nora urten eta berotu hostien. Ez, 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 hasi da, jarrealtzen berriro bez, uri edala, taute beste, eta eure berotut eta nire inguruk eta selek eta dekoazen kistonea inguru dekote egitze esan, Joseba Oztola zape asko laguntzaz eta vale. Bere, herri, bere eskolako upo bai. Eta haren laguntzakin eta tanan laguntzakin, ba, aurrera eta gendun eta kiston lan politikin genduza. Vale. Eta hor, noiz ze izan nuan presio gehiena, zerrekin hasi izan sentitzen hain gazte itzala, amabi, amaika, amairu urtekin hor, jendiak zesatez ilan, ze sentitze guan edo? Ez, ba, gero eta keitxeu eskatze uste lasken nien jendik, bale, lehenkotan jolaz moduen hasi izana, gero jaz izala ja, bete behar moduen, eh, jenez. Gaina, amar urteko gume bate jolaztu inbiardik, ez da? Hori, bai, ni lehenkotan hori hartu, baina, karo, ja, gero amala oa maoz urtekin ja, gauzak ikusten azten, zabe, bai, ez, ja, pur bat espabiatzen azten, zara, eta ikustuzu, ja, presiño duko zule, markak enbiarra, jentik markak eskatzitu zela, patrozina hori epe bai, eta ute beste, eta ja, ikusi nahuen, ja, fuf, kaneska, torri, kaneska joztela momentu horretan, eneukela, enegitzela zelan kudeatu dana, eta, ba, iztiera baki nahuen, eta, en, ez teko damuri, bez, jentik esatu, hosti, damuri bako zuta, ez, egitzen ez teko damuri, ez, bizitza bere ibilia bat eskin, hori da, bizitzako beste etapa bat dizien dala, begitze kaso zabaldu uste zen bai, por cierto. Vale. Eta gaur reunien azen abe horre atxinaz, ez? Bai, bai, eta gauza ondana esos etxarrak hartzea eta arre aldean zizera. Hori da, hori da, hori da. Eta un plan politiken jen gabeiz eta oso, vale. Oso gustu eta gero esan den bezala, huelta etorritzen, ba, aimarre berotu zilalako, ez da? Hori da. Berotu zilan, baina nola intzilan ire burua klak hori esaten, bai, azingo nau, nola aziko nau, nola aziko ire urratzori, nola azitzen entrenatzen, o nola azitzen? Ba, ni, ale, ni azkin nire gimnasio mundu eta entrenatzen mundu asko guztu egate, beti guztu gizien, vale. Apuro bai, porque entrenatzea esuan utzi, zan, boxeoan azitzen, da horre bai jute izan entrenatzea, eta bai, nik, kirola egiten, eta? Bai, etapa baten, irule urtin, ese behin, bari. Eta kilo pilo bat hartu nahi esan. Baina egun da iru eta bost kilo. Egun da iru eta bost kilo? Bai, pasote. Oh, be. Eta baina, behin kilo, baina arrankada bajo nabene, azintzen arrastu gapur bat, eta esan ani. Ixe ameratzi urte dekoaz, eta ba, azun zerretiko gara izi, eta boksuatzen bai. Azintzen esan otzua moduen, da kilo pilo bat bajatu nintzen, fizikamente ondo ibin nintzen, eta sekul ez tot, baina azite, kirol mundu ez tot ditxi, ba, boksuen espanen hori pesak egiten nabene, eta beti mantendu nabene hori. Vale. Eta ba, orduen izi esan, euneko irurogei baten egotetik, hazien preparazio txiki bat egitea, eh? Eta oso ondo urte zen, eta... Ona, ona. Ondo, ondo. Bueno, hemen, dudaz, indiak tiritak, vale? Tirita txikitoek, bai, eta ingoztunek barruko pepitak eba ikendu. Garbitu. Vale? Eta gero ingoituk, hola, tirak, hartzeko itikan bera, eta tiritak utziko izkia horren prestatuta, vale? Gero salteatu ingoizki jau, ja, zartzeko gitartekoan barruan. Perfecto. Vale? Eta gero zuku horiek ere bai erabiliko izki jau ikusikoek. Barroa botako jau eta zuku hori ere bai murriztuko dut, horrek zapore mordo bat emango dio. Perfecto. Hemen, piperrak, optipulak eharrak ari gaitu giten, Bai, bai. Itxura eharra. Geo, jateko gara jan. Esan dek leno, dietak eta nahi kondoa amateitukela, ez da? Bai, preparatze gara jan, bai, Beti, vale. Nik azkenin preparaketak txapelketik dut kontenetik, baina lau hilabete harina guazten ez normali. Vale. Lau hilabeteko preparaketak. Eta zenekin kudeatzek, hau preparatze fiziko esan dek? Latza duk ikusten preparatze, Xabi Parra, emendik vale. Agurtu nahi dut bera bai, bere kriston lan egin nahi bere gina jokin eta gazte asko preparatzen. Eta gero, on Joseba ginabin, Joseba Oztolazak ginabin momentu honetan. Zelaia astu barik, hori argi dau. Vale. Eta oso gustora, ez? Azken nien preparatzen. Egia esan hori guantxe esan dekena oso ondo, eta behaiek bide laguna hituk azken nian, ez? Bai, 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 hemen bezala hemen arpeia nik ematea, baina hemen bide laguna asko. Ba, asko, asko. Eta hor harria jasuzen ia ho, baina azken nian ere alboko bai, bai. Jende laguntze ikena. Eta egun horretak zunien dauena, ez? Eta ire malaletxek kudeatik ikena, bai, eta onak eta txarrak eta hori dana. Hori da. Hori dana aurre egin berdik, ez da? Bai, bai, hori argi jarri dau. Ze, ona. Eta gaur egun, adibes, boxeo jarraitzen dekiten, hobi bezala, edo... Hori, bai, bai, bai. Bai, Bai, azken nien, zer handa, nire boxeoko entrenador inkriston harremana duket ondinon. Vale. Arkaitzekin inkriston harremana duket berakin bai. Eta azken nien sekulesto galdu, ez? Momentutxo bat edo, azken nien egun libre bat edo harrapatzen dugu zinen, bitxek koinsiditzen dugu nien beti atatzen dugu momentutxo bat, ez? Guanti hau txekentzeko, ez? Vale, eta hori sekulesto galdu. Eta... Unekon sekulesto galdu. Jo, moduen beti mantetzen. Eta gaina, bozeua, emateu batzutan kirol fuerte ala, baino gogorraek,
ez bai ematen, ez dekain gogorra, baino, gio, energia asko soltatzen dek, adrenalina hori askatu iten dek, ez da, bozeua oso ona, gero, lasai sentitzeko eta ondo egoteko, bai, ez da? Eta fizikoki eta kardioaldetik preparatzeko kristone exigentziz eskatzen dago kirola da niretzako. Hori esaten zitxean batek, pelotari dianak, bai, pelotasaliak, bozeua oso ondo ziokela entrenatzeko, osea, pelotare baidek, tantuan esplosiua, no? Bam! Bai, bai, eta bai, boxeuare bai, hain esplosiuaek momentu horiek, que en energia horiek bai, oso bai, nahi du, bai, arrilla jasotzeko, bai, pelotan ibiteko, reflejo antako. Eta reflejo antetiko, bai, eta, bai, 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 bai. Oso... Oso kompletu, bai, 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 bai. Eta diteguen beti boxeo, hankak indare bai, edo... Ez ni boxeo salienaz. Beti boxeo. Ni boxeo salienaz. Danetik probaut, eh? Probaut danetik ello betiko modu, baina... Se kickboxing da, futbolta... Kickboxing eta gero azken nire jujitsu bai... Jujitsu bai lurrian? Bai, lurrian, hori da... Gau, nire nahiko ire azpin gelditu gore... Ez, jentazko, ez... Baina, saltzau danetik eno, baina ein, boxeua. Vale, boxeua vale. Lan dut hori da nintzako... Ona, nintzako, ona... Kontaktu aldetik nintzako politiena esalik. Eta jutea, izikustea... Gustokuena. Boxeo galak bai, eta golakuak eta... Aldua nien beti. Bai, eh? Aldua nien, tartatxo bat dugu nien eskapada joten duguz. Miribil aldea eta... Bai, aldua nien, kanpora junde alba gara bai... Juten gara kanpora, o... Zein tuituk, zein guztatzen zaizkin boxeo munduan, zein... Ba, nire referenti Tyson izen da, beti anik umetatik, ez? Vale. Ba, nire referenti Tyson izen da umetatik, baina... Hemen, boxeo aldetik, kistone referenti dugu, Kerman Lejarra dugu kistone referenti, John Fernandez du bai... Ah, behit du, Kerman hemen hon nuanean, behakin de sandwich bat ingenian. Ah, behit du? Bai, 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 hemen hon zuan gurekin, da ingenian sandwich galanta bat. Bai, eta gaina, azkenik Kerman asko segitzuten boxeo hori da, ze azkenik ez boxeo hori moment, balor aldetik eta ikusten da kistone tipu egala. Aladek, aladek. Eta gaur egun nien boxeo mailan olago jente ikusti, oso politi da. Ba, bai, egia esan indarra hartuik, Euskal Herri mailan ebai boxeo. Bai, Euskal Herri mailan, bai, Euskal Herri, osea, boxeo aldetik Euskal Herri maila beha gora higo dagoen tipu da, eta hori beha estimatzeko da, ez? Bai, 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 ikudi gabe. Bueno, hemen, tipulatxo hauek ere bai, inda dazkau. Zagi, gehiago, gehiago, txikizago gehiago buru zuzen, no? Osondo, osondo, geho salteatuko izkilau, eta geho sartuko ditugu ja gure sandwichan barruan. Eta boxeo munduan, sekula okurritu zaik amateur bezala, edo txapelketan baten parte hartzia, edo hola? Ba, bai, eta gaina hori, pentsatzot, balantzan ipini noten, gauz, sarrilen ipinotela balantzan, ez? Osa, azkenin, beti ukinot, arri altzen dita boxeo, ez? Baina, balantza hori gaur egun ez arri segira bat, ziuzte, de momentu, ze... Dekuaz, ondino meta batzuk hor dekuaz, ondino me... Bete nahi duazenak, eta oskunien ondino nahi dut arri segira. Asi dauten amaitu, ez? Claro, esaten claro, dara, ez? Buru belarri honetan dabe, bau baina ondo egin, da... Gero, ja, betela dana erdizka, eta dana... Baina, bai, planteu, trabezka. Bai, planteu, sarrilen planteu baten gauzi da. Vale. Eta pentsatu ondinon, hori da ez, espinatxo hori klara ondinon ziztaute dekotela barruen, ez? Bikain, bikain. Hain beste preparo eta ez jakitia. Ondikan oso gaztia izda etorri gote, zenbat urte azkagi? Ondinon, eta bost urte. Eta bost urte, ona, ona, zaso jarra. Ondinon, bai, guz, amara maus bat urte onak, egurre moteko. Eta getxo, beste oita bost. Ia ba, ia ba, ia ba, ia ba. Bueno, hemen ingo duna, betu, batzu pixka nahi nun, hemen nola batzu jau erreta dakaten, da geho maionez aiteko erabiliko eten, bat hartu, honea bota, pixkat prejituko deu, eta horrea piperrak botako ditugu. Hau ingoetena da behitu hemen, olio eta nola pixka zanpatu, olio guztiak batzu izapori hartu dezan. Venga, horrela, xe. Eta guain zanpatu, temperatura hartzen nahi da nenean, ingo deuna da. Hemengo zukuk bota, eta murriztu. Ega ikiston zapori amatezio gero piperrai. Ordu, ziko dau mundu murrizten. Ia dana bideratuta zekau, behitu, barren gorrik barrun sartzeko, inda. Tipulak inda, hau murriztean ian, hemen jarriko ditugu dantzan, bitartian jungo gara, Donostian da hon, kobat, hartan kub, eta ikusiko zuen ze gauza goxua, prestatu duen bertan. Oan txega otoz. Eguerdion Joseba, ni joki naiz eta hor gatoz Donostiako Antiguoko auzora Kobak taberna bisitatzera. Kobak tabernak 5 urte daramatza putxera bera irikita eta taberna hartan kuk esango genuke dela. Zeratik, ba, kuk erresa da, azkenean kuk sukaldegu eta janari goxo egiten dugu. Eta art, da, nire paretan badaude kuadroak salmentan. Horan, noiz behenka, joten geha, kuadro hauek aldatzen, pixkanaka, eta holaxe esposizio txiki bat degula esango genuke. Tabernantan eskintzen duguna da, leku askotako ardo desberdinak,
eta gainea pintxo tradizional dexente, batxipiro pintxoak, kroketa pintxoak, denak beneginak, eta gero brasa dugu. Egor egiten dira, ba, txuleta, kamburuesak, denak brasan, eta dexente onak ateratzen dira. Guk egoretan eguneko platera izaten dugu. Beti krema bat izaten da, eta gero plater bat. Ba, izango nuke arroza, aragia plantxan, o olakoak. Horrez gain, atxaldeta, gehienak hamburguesak izaten dira, normalian. Eta arain, zatozten erekin, mesedez, zukaldera, hamburguesak ikusi ditugu nola egiten dian eta. Guk, zei hamburguesa dezberdin dauzkagu eta berna honetan. Hiru dira, txekorrenak, bat oiaskona, bat txerriana eta azkenekoa veganoa. Da gora, arrozakin eginda. Eta orain gontan, egingo dugu kobak, hamburguesa. Da, hamburguesa gaztana, tradizionala. Hamburguesa horien osagaiak, ondero badia. Aragia, guk gikar hamburguesa erusten dugu, txekorrana, eta oihartzunetik dator. Gazta, papada iberikoa, tipula potxatua, ogia, kasu honetan kristal ogia, letxuga eta patata frijituak. Hamburguesa oiteko, lehendabizi, oragia brasan jarri behar dugu, eta jarraian patata frijitu. Eta gero, pixkanaka, osagaiak gabe gabiltza gainean gartzen. Hamburguesa honen sekretu nagusia da ikatzak ebeten dion zaporea. Baina baita ere kontu zuli behar da ez erretzeko. Baina horre xeretzen da. Baina jendai askotzen zaio baita ere ke usai hori. Ja, hamburguesa martxan dugu, patatak ere martxan dezkagu, eta ni aurkeztuko naiz. Ni jokin naiz eta zemaken ikasi nuen zukaldaritza. Eta gero Finlandera jo nintzen. Donostiara bueltatu nintzen nian, Indiara jo nintzen berriro bueltan. Eta han urte hori izan nintzen Indiako janari guztia prestatzen eta ikasten. Eta horia handik bueltan, ja hemen hasi naiz lanian taberra desberdinetan. Hamburguesa prest daukagu eta jarraian motatzera joango gara. Hamburguesa hau da guztiz gehien ateratzen dena taberna osoan. Eta ostiralon batean, 50 eta egun artean atera daitezke. Hamburguesa prest daukagu eta nahi dezutenean etorri Donostiko Kobak tabernara probatzea. Eskerrik asko eta on egin. Aupa, Jokin jauna, i, ze hamburguesa, ze itxura, eh? Ai, eta gaina ikutu erra hor parrilean sartuta, eh? Kian ikutu dakin, horrek ion bihardik. Ai, ama. Bueno, pasako gaitu gortik ebai, ez, ha? A ber, ba, ba. Ondo. Bueno, hemen txedakau ikusi ezu, eh? Hemen gelagadeu behirtako zukuak murrizten baratzuri batekin zapalduta. Eta ia botako ditut piperrak bertara zukaldatzea, vale? Emango jo huelta eta huelta, eta utziko ditugu prest, gero gure sangutxan sartzeko. Vale, hemen dakau, alde batetikan. Perretxikuak prest, tipula prest. Inberdeu, aragilea moztu xerratu, tomate xerratu, eta ikingo jak, alioliak. Vale. Mayonesa egin ditu aldek. Ina de segura, eh? Segura, no se, mayonesa salio egin ditu. Hoi gustatzen zaitek, zatik amola erakutsitia zer hori egiten, eh? Vale, bueno, ingo jaunaek, behituzak, hemen. Ikusi egin nola ateazioten aragilea bleno. Ba, orduan, zanpatzen jute eiz, da mami guztia ateatze jo, bale? Betu zan, nabek igual, ingo ziuna dek, pixkat batzuk itxita zeudek, orduan, irik ingo ziou, bale? Eta ja irik itazka, jute izola zanpatzen, eta mami guztia barroa gota, bale? Buru guztiana, eh? Bale. Bale? Jo egin jungo ez ja arrauta, gioko botakoek siape pixkat, eta sibuletak gero botako dio, moztuta. Bale, hau martxan dakau, gatza tante bat botako jo, eta ni baina joa azpizuna moztea. Bueno, i, zein dek altzatu deken harririk haundilena? Harririk haundilena? Pizutxuena, pizutxuena esango gara. Pues, nik ofizialki kalin 245. 245? Lehen gogunin ezibizik jo baten. Vale. Eta, gero, etxin 250 geixen. 250. Bai. Ikustaldek errekorra horta iritsiko aizen, irureunda, zenbaten zioek errekorra? Irunda goita beratzi. Irunda goita beratzi. Bai. Iritsiko ala izo, nola ikuste aiz? Ez dek erreixa izan behar, ez da? Oin preparatzen gabizenak, Euskal Herriko txapelketako eta preparatzen gabizenien, ezin eskue da, beste preparaketa bada, azkenien, ja. Dek, zean esango zut, ez? Hori da jasoaldi bat eiki, eh? Eta jasoaldi bat, bakarra. Bai. Zenba segundu okiber dego jan? Ez, zuk libratu ez, jueza bale molatzen. Gora, beste esku altzain biarde kaso iteko? Horria, penurenak itxaban erakusketi, ez? Baina, zuk azkenin 180 graduen bidoz arritzek, ez? Azkenin 180 graduen geratu bida, sorburon gainen, eta hori da ofizialtasun, ez? Hor, jo, jueza bale mototzunin, ja jaso aldize balekua, eta hor jan marka betetxo zu, ez? Alde bota atzeak aurrakanak, enlegura. Horri, vale.
Baina bale monda gero, eh? Atzak hauzen maratzu ez da baleku, eh? Atzak hori horitzen bazaizu ez da baleku. O, ez hori da. Baina beak ja baizko ematen bai, gero alde gatzeak abota. Ez, aurrera bota. Aurrera bota, bale. Aurrera bota, bale. A ber, ez da baleku gero. Bale. Egin dako lanak, egin da gero, bale, ondio nulo motu zuen, eh? Ados. Eta adibidez, nola entrenatuko izan nolako harria handi bat altzan nahi baek? Gehizena gimnasioan preparatzen. Gimnasioan. Bai, azkenien zu ja behin jasoaldi bat ditu zunien, eta ja zindu zuz, azizu da zuk astero irundu eta beratzi kiloko harri bat jasotzen ibili, ez? Egun hortan altzatuko guan handi jena, o ja altzata eukiko guan hain handi jena? Bai, azkenien proba bat ditu etxien, ez? Etxian beti proba indar, bai, beti proba indar jute esan normalien, vale, ez? Vale. Baina gehizena lantzen da azkenien gimnasioan lantzen duz. Vale. Bai, eta zer lan duberdek adibidez? Hor gerritia, zuek gerritika sufritzen zuen asko, ez da? O... Ba, belaune gehizen. Belaunak, eh? Azkenin belaune ezur bada eta gerritzen muskuloa. Muskuloa lan vale. Bilik, eh? Baina baina ezurren desgazte eukenin hori ez da urantzik. Karo, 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 arrazoi guztiak. Eta hor duen gehizen nik, ez hau zonazen harrega dutzele gehizenak, edo mokorretatik, edo belaunetatik dauzka. Zorra uta. Bai, ja. Gehizen altzen dugune, zuk, arria hundizetako gehizen lan dubiozune da, hankak, bai. Gerritza, lepua eta zorburuk azkenin, vale. Hombre, jaten dena erderaz, ez? Bai, zorbaldu. Bai, goiko, oza, torzu, beko torzu eta goiko aldia, ez? Vale. Nik ikuste jatena, adibidez, nik esateak. Bueno, aldi atlandu izateko aizkolari ja. Bai. Nik aldi atlandu, bale. Bai. Aldi atlandu izateko korrikalari ja. Baina nik adibidez, arritia lantzeko... Gaizki sekat, ez da? Bueno, harri txikitan, bai. Harri txikitan. Baina, Josebo Oztolaz da nahi, hainbeste vale. Joku bota duzena, bai. Irurok eta piku kilo zan, esan gehiago. Da azken eunda berrogeta mal kilo, eunda berrogeta mal kilokin, eunda berrogeta mal jasoaldi egin de deukez. Baina horre sekatza euki berdi barruan. Latza, latza. Horre txeka garaki kandana muskulu, bai, bai, txeka garaki kani. Bai, kasu konkretu dauz, bai. Baina, ez que nik askotan, tokatu zaitek, adez, Urizarra neon itzan, nola da... Julenekin. Bai, Julenekin, harri jasotzen. Bai, nire gita sonturatzen dago. Aben, tubo bat altan jatu duzera, silindrua. Iruro eta ma oskilokoa, ni iruro eta ma lagola pisatzeiat. Eta altan inan kostata baino gora. Bale, baina nire jartzeiak, 200 kiloko harri bat, traspaleta, berdito dut oin moitzeko, hi? Bai, azkenin, bai, euskenin... Igual, enbor bakarteak ahondila, gehiago kosta, gutxio, moztuko nilan. Hori da. Baina harria ahondila, ja, ez dut esatik, zue bezalako gorputza, berde, gila. Bai, bai, baina kilo batutik gora jasotzeko, ja, azkenin, supe bai, masa apurua biozu, bestean alperdi, zabez, claro, ez? Claro. Kontrapeso apurua biozu hori argi, claro, jarri claro, da. Claro. Baina, bada euskazuek, eh? Irurogei kilo euskazekin 200 kilo jaso dauzenak, bada, marka bat. Irurogei kilokin? Bai, bai. Hori adibidez, badibidez, boxeoan bezala izan beharko zian, ez da? Nahi dat esan. Errekorra izan behar dik, ire pixua biderriru jasotzia. Horako errekorra badauz, bai, eh? Bai, pixu vale. Goblien pixuen iruko etxak, vale. Eta horako vale. Marka badauz. Eta gero, arri jasotzen inok ez da gizena da, zuk imaginau, zuk enan ditxapelketa batera urtutze gule, ez? Arri txikitan. Bai. Eta parra egiten dugule, pixo, bai. Jasoalditan. Bai. Zuk eko zu bentaja gehiago nik iraz. Osa, pixu iraz. Vale, zu, vale. Pixu bai, itxin egonak, bentaja dut. Logikoak, ez da? Bai, argi da, argi da. Vale. Bueno, eta ire referentiak zin izan dira herri jasotzaileen munduan, bizitza hontan? Uf, herri jasotzaileen munduan nire entrenadori zelai. Vale. Maska herri jasotzaileen munduan, bai, ja herri jasotzaileen munduan da persona munduan, bai? Munda. Gero, bai, gizto nadeko herri jasotzaileen munduan, ez? Aimar rumetan erreferente handi dukin nabana, Aimar irigoien. Zenbat urtatatzen ziri Aimarrek? Amaika bat, amaika hortik guliko bat. Bai, nire kintako gola izango, bai. Bai, hori, lagota zeikua, lagota zazpikua dela petzatuta ima. Eta nire lagota mazazpikua. Bai, amarre urte gutxi gora bera. Bai, eta horiek bai ire referentiak izan dira. Bai, Aimar, goen atxotarrak, Peruren abera be bai, kriston ez gautzen. Peruren markak, zein dut zei marka horiek eskubatekin altzatakuak eta, eh? Bai, kriston markak. Eta gero duke boleik handizena jasota, 41 kiloko kiloko bola. 41 kiloko bola. Kiston bola gatxarroa, ze ikusi jebe, ze zelan heldu ez dakizu, ez, azkenen buf. Eta beho, arri baldarra zei dut ezeik arri hori zea. Oso zaile, arri baldarra ni oso gutxitan ibilioten arri da, eta guztoko lehiaten, arri baldarretako preparatzi. Gero arri ze, deuket hor buruen beste, ez hau zuen moduen hor dugu esmarka batzu dugu esburuen, eta igeldoko arri ja asko guztetan jaten arri bada, eta guztoko lehiaten egun ematen. Igeldoko arri jak, ze pixu zekak adidez? Unda gota mazortzi, txartu espanabil, unda gota mazazpi pasa. Vale. Bai, txartu espanabil. Ondo. Igual bueno, hemen, maionesa jarraitzeko martxan. Bostazak arrautzan, bostazak siapia, mostazak dana.
Gero botakoek, limoia erditi moztuta txorrota txiki bat, eta gero ja xibuleta esan diguna moztuta sartuko zio, bale? Hemen ikin berditenak tomatia gure ja prestatuta utziko jat, oso ondo, eta inberditenak hau moztu. Bueno, eta zera, dibes, boxeua, arri jasotzea, oidanak endutare, ukiko itukire jobilak, oire gauzak, oetzek izeiteken egun libretan, oze guztatzen egitea? Ba, nire jobiletarik guek eixena da, preparatzen, nire launek, da gero kirol modu kalko jobe asko dugu azena frontoia zu guztien jate, bai lagunek preparatzen, oza lagunek frontoia jolaztia juteaiz? Bai, eskusko katze guztien jate lagunek aurrera ari, atzerari, nunen jugu guztien zaik bat, ani, eniz altzero, no, aurrera atzien, no, bai da gero azken kirola, ez, kirola zu guztien jaku, gero motor mundu du bai, asko guztien jate kuadri jaku, azken intana da bize, kotxe garretan, piloto mundun, eta bai, motor zale gara bai, asko, bai ondo, bale, hor guain faltazeikena ek, behizak, olitua botako zionek. Normalien, hau balimakak behizak, bihatzeta erdi, hau bikoitza bota bertzio, bale? Honeaino, bat eta bi, honeaino botako ziok. Eta guen ingoekena ek, birringailua, azpin sartu, eta moitu gabe, fungo aiz gorak abetuzak, olio pixka falta izan daigu, botako ziok Virginia pixka, eta hola ikutu emango ziok. Bale, gatza faltazeiko, ruzte dit, bai, ez di jaten bat. Bota beho gatza bildurri gabe, porque berri izatei, koipe asko ziok hor, eta berri izatei gatza, bale. Hemen txe, berdi jaunaek, bale, haure txikituta sekat, hori ere bai, osa gai guztik prezeskau. Inberdi jatenaek, xibuleta moztu, gehoi maionizak agenian, barra botatzeko. Bueno, eta hori guztitatik gan, arritxak, ze emateik beste kirolak ez digena ematen. Buf, azkenien nietzako, herri kirolak asko muztez, bai, bat ez beharri jadotzik, ez? Nietzako umeumetatik, umeumetatik ibilinaz, lagun asko muztez, gaur egun nien umetatik betiko lagun edeku esenak, eta bizipoz asko, bai, ez? Markak umetatik eta maite izin duten kirol bat izin da, eta azken nien, ez da, nipetzot, beti egon gona zela ardizekin bat egon da, ez? Naiz eta gero urtik aurrera joan eta harri jadotzeko balizioz izin, preparatzen edo harri munduen betzatzen beti egon gona zela, ez? Zer izi txula erpitu zuen nahi? Ezin hobia, betuzak. Ingo jaunaek, hau, iriki, txak, hau listo, haure listo zek, hau. Probatu zak hemen hola, berze muskota zak egon. Oh, garrasiok, garrasiok. Betu, ingo deo, azpizuna, huelta eta huelta, Botako jau, oliban ebeti fuerte guztatik zaitek, barruti gorrilak elditzeko, eta kanpotik kurruzkari. Bueno, bi prestatzeko, ortezka, gero irugarren entzako, hor. Aurrena bat jangoek, gero beste bila batez ditu jango, eta? Ez. Bale. Bale, intziok, bi hauei, iriki, eta maionesa bota barruan, bale? Bale, eta hau, gero ingo jau. Hemen txegutziko jat, zioko, eta bani joa sardezka txiki bat hartu, eta aragi horrek bolta ematea. Zer guztatzen da eragila, gutxin da, abazko inda? Ba, nik gutxin da. Ere, iei asalto katertzen horietakoan. Horiak, mu esaten da gana, eh? Oide, garrazo ja. Bueno, huelta eta huelta. Iepala. Eta, ba, biztak. Ah, irik india, bueno, igualdik. Nire idea guan hola gelditzia. Ah, bitzi. No pasa nada, igual goxioan goketa. Lazai, ez zio kuido ikan. Ah, bituzak, eh? Hau botako zio gorrea. Bale. Hoi naztuko, eh? Zatik gana uberez maionez abarroan, nahi nimota. Betuzak, hau honen ingutu. Urrengo dako bentzat. Horgeo naztu, eta listo. Bale. Eta bale, venga, hola. Jarraitzeko. Buah! Iarra, sandutxa inberdiuna guain. Bai, itxura. Aia, ama. Agonea. Eta agonea. Bale, bat, eta bi. Barren gorri jarriko zio hemen ebai. Bueno, alde honetan. Bueno, eta guain, noiz azteituk lehiaketak hau? Guain eretzeki jate zibizioa lehiaketak, ozesa zoitan zaudeten? Ba, oin, normalen egin jaziko ituk ja zibizioa, ja udabarri parten jaziko ituk ja zibizioa ja martxan. Bai. Ja irulo badeukuaz, eta ja batzuk egin debe bai, oza... Eta, oin, esautzuan moduen, ja marka batzuk dekuaz elburu moduen. Zintutuk, alel dituko esan, o sekretu dituko. Erdi sekretu txateko, zon dio. Bale, haber kontraioa entrenatzen azteke bera eta. Baina, badeko azmarka batzuk horrel buru, eta gero, joa, pues, ni petzote eskenin errikiro lan behar saltzie behar joku edala, es?
Ezagun moduen, ez? Eta guztako lehiatan jokutxoago. Apostu botatzeitu jolazteke makoitzean? Ez, baina guztako lehiatan apostutxo bat botatzea errikirol mundu, eh? Vale. A ber. Hemen ezindik aprobetxatu, norbait izateko ahi prepatzen jo nahi. Ni pentsatu bakizela berak, bakizela nori berbetan abilen. Bai, eh? Baukaz ja, hiru pare bat helburu baukaz harri mundun, da guztoko lehiatan horre bizek tronotik bajatzi, ez? Ona. Bai, baku hemenengo haituk. Ire zain, arrakazta hori lortzeke. Aber. Eta elkarrekin. Saltzi piniko gule seguro. Bai, no? Bai, ona. Saltza burua seguro. Saltza dudik gabe. Eta nik perez ila jarriko hit, bale? Erto. Bueno, hemen txetakauna, falta zaigu tipula jartzia. Eta hindi jau. Tipula jarriko zio, horrela xe. Beste tipulare bai hemen. Eta hemen txetakaunaek egunduko sandwicha hi. Gatza hi. Itxi bezini. Itxi desi. Ez da dila inoa jun. Iemen gelditu ahi geldikan. Taka. Txak. Eta txak. Bale, bat. Neuk itxura ahi. Buah! Eharra egon bihar dikorrek. Ai? Eta niko beste bipali egon bila. Hemen da hemen. Ezkerrak irikik, enbezela, esu handan azartuko. Ah, ordu, mesa. Dan atxartu ez duit. Txinkauza txarraranak zauze hona zekatek. Bueno, hemen txezekau. Gaur, Urdax eta Bilok indi jaun eundoko sandwicha. Guantxe gelditzea hau garbitzen eta nola ez jaten. Botaia bostekua, eskerrik asko hemen oteatik, ore bat elgarre otia, eta jarraitu, arrakastan, txapelak irabazten. Eskerrik asko.